En mi país, nire herrialdean amairu urte dara matzagu segidan azten ekonomian. En mi país, nire herrialdean langabezia eta eskola porrot gutxiago, eta Europako herrialde askotan baino per capita errenta handiagoa dago. Horregatik hautatu nuen. Euskadin bizi naiz ni. Tu? Zu? Non bizi zara? Euskadin bizi bazara, bozkatu EAJ PNV. Asko dago egitekota.